Guk glow up emogu, zunezuk, emozu glow up, edo urte hontan zaldatu da zure bizitzan. Asko, gauza asko. Baina gustatzen zaiten badanak kontrolpian eukitzia eta nik nahi deten lekura jutia, eta orduan batzutan ateratzen nahi zenean ere bideo hortatikan, saiatzen naiz berriro sartzen, eskata maineman izenburua izan zen, horren kontrara, ez? Zuentzako sekulako presio izango da jakitea, ez? Zure esku dagoela jendearen ilusioarekin jolastea edo ez? Holtzaten nigotzen nahi zenean, ez nago beti ondo. Oporreta juna horretik aixorik nigonean kontzertu bat izan nun. Eta atera nintzen kontzertura, 38 kalenturak. Ez esan. Ai, ez esan, Josune. Euntzinaten? Bai. Zu diskoaz konformeza. Bai, oso gusta. Oin dela pila bat inun da, aztuta, katusa. Zune aurten dardo mundialera, baina ber, nola hori. Erdian diana eta dardo batzu zen, igana, eta bueno, askotan romantizatzen dela maineman hitza eta venga, fluye, ja. Eske, zu fluitzen naizan bitartean nire nahi ziten, zuken beharko zen undana. Zuek oporretan eta viajeetan eta zezarete, amain ematekoak edo dena planifikatuta eta... Honekin pixkat oporrekin lotuta eta pixkat kontrolpean oikitzea dana eta sakorratzea eta negota. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Bueno, eta betxe gaude beste atal batean! Kaixo, Aitzi! Hola, Malentxu! Gauzatxo bat bakiz, zer, aspalditxo makiz zer reini ez dugun? Zer? Da gaur reini bigu bai edo bai. Giturarekin jarraituko dugu. Baina gero ingo garoraz. Da gero ingo esageraute. Baina akordatu, Zer? egin behar dugula, porque azken aldian Ja, zaigu. ez que astu itxako, Hala ere, tio. esageratuago ezin dugu egin, esango Ja, dizut. atzenengutan ja, ostras, ja, atzenengun holan hasi zinenin, ostra. Baina gero menbide ikusteko. Bai, baina jendeak, uste duzu ulertuko duela? Ez, baina bardin da, ez que hor da grazixi, ez ulertzi esati. Bueno, itxixozu. Bestalde, ikusten ez gaituztenoi, hau, eta entzuten gaituztenoi da, guk, ja, blokearekin hasi orduko egiten dugun gesto bat, tipo jartzen gara hola besoekin mai gainean esageratuta. Sartu benetan zabizeko ataletan eta más o menos 10. minitxun edo, más o menos, Hori da. 9. minitxun, batzutan, lehenengo kapitulutan geixa, eitxou, egiturarekin jarraituko dugu. Eta gesto raro bat, izuek ikusi. Orain más o menos aipatu duzula, kontuz ze hitz erabiltzen dituzure euskeraz, porque gero Twitterren, hainbat mezu eskaintzen dizkigute, ez dakigula euskeraz. Ez dakigula euskeraz. Bueno, okerragoak ere badaudela, hitz espainol ugari sartzen ditugula, bai. Barriro sartu diguaz? Bai, duela gutxi tweet bat jarri zuten. Bueno, nik hori Twitter ez dut ikusi, ez que ez dauke Twitterrik, baina, bueno, bale, nik onartzot, erderakadak sartzo itxoa zela. Noski baietz? Parkatu? Osa, parkatu? Parkatuta ze, hostia. A ber, ez adot, parkatu, ez daukete euskera, munduko euskera perfektuena, alegintzena eukitzen, baina, eske alboko hizkuntzi erderi da, normala da... Gauza batzuk inketi, ez? Konbibidu itxen dabe bizkuntzak alkarraz. Bestela, etorri dadia eskaltzaindia eta salatu gaitzala, Bebai ezadotzut, euskaltzaindiak gure berbakin jai asko montautxu. Askotan bota den dabe hor, Egia da. Ez, baina ni hontaz konturatu nintzen, ze limbo saioaren arira, Twitterren, euskal polizia askok jarri zituzten hainbat txio. Baina oso txarreta edo, sin más? Txarreta ez, baina igual, sin más. Bai, sin más, bez, hau ere kritikatuko lukete baita ere, eta hori ikusi nuen ere bai benetan zabizi hainbat txio jarri izan dizkiotela. Hau ez da euskarari kalte egiten dio. Bueno, sortu zakik programa bat, sortu zakik. Gauzat zango zuet, erderaka batzuk sartu guzla, bai, baina eneuke esango, da ez da nahi flipadu izan, baina eneuke esango justo zuketanik euskera txarra dukegunik. Eneuke esango. Ez, euskera zoragarri dakigu, egia da hainbat hitz sartzen ditugula, adibidez, porque, sin más, baina adibidez, aditzek ondo erabiltzeuz, edo alegintze gabeti, nik esango neuke ondo erabiltze guzla, oroar, igual ez danak perfecto, baina bai, eta gero igual erderakadan bato beste sartzu gule, bale. Baina ez dakit, hainbeste hostikada mototzeuz euskeria? Bueno, antza, ere kritikatuko lukete, antza bai antza. Besterik gabe. Betxu horri izango litzake, bai kontizu. Bai kontizu.
Igo zuten Euskal Irratikoek nire reels bat, Bai. zeinetan azaltzen nuen Limboko saioa, ez dakiz zer. Bueno! Bai, ikusi bueno! Akatsak, ugari, tari justo bideo hortan ikusten naiz, estupendísima. Ba, listo. Bai, listo. Hala ere, kontu zibili, porque horrela, euskeraz hasten den jendeari sekulako inseguridadeak sortu aldizkio honek, eta ez dakit mesedegarria den, bueno, badakit ez dela mesedegarria, niri berdin dit, porque badakit euskeraz zoragarri dakidala, jendeak ulertzen dauela, beraz, melasu, baina, ostras, kontu zibili. Hombre, ontxe esatozule, igual egon leike genti, ikusten daben hau, eta esaten dabela, ostras, aitzitan malen kritiketan boitxu ez, eta igual pertsona batentzako aitziketan igual guk ondo itxogu, Ja. Pentsauleike, ostras, eure kritikau eskero, nik ja, akabo. Osa, ezin nik egin euskeraz, bueno, eurek txarteitzen badaben, nik zelan ingot. Eske, arriskutzu bintxantzatea. Bai, eta hori bestela sortu dezatela haiek podcast bat baskoiez osatuta, eta listo! Bueno, baina bebai ezadatzuta itzi. Kritikape, di, berbaitxi. Eta berbaitxi da, interakzioie, eta interakzioie da, bombo emotibenetan zabizi orduan, bueno. Vale, kritika hona izuelain oso ondo. Jarraitxu, benetan zabizi buruz berbaitzen. Ta listo. Bai. Ta jazta. Bueno, aitzi, eta beste gauzatxu bat. Lehen, baskaltzen neoga. Eta derrepente, betxu lagune garela urte askun, baina, hau nik ez da jakin. Bide batez, nahi bozu kontau zure lehenengo mailako unibertsiadeko pixukideen esperientzix. Uste nuen bazenekitela, ez dakize ez dudan sekula kontatu. Bueno, kontua da, ni karrerako lehenengo mailan, 2017 ikasturtean, Bilbon bizi nintzela, pixu batean, nire lehengo kuadriako mutil batekin, eta beste bi gizonekin. Bi gizon hoiek ez ezagunak ziren niretzako, foro batean ezagutu ginen, pixua topatzeko, eta laurok hartu genuen, ez geneukalako besterik, hortaz, bi ez ezagun. Alejandro eta Cesar. Ez. Cesar eta Sergio. Sergio zen Kataluniakoa, eta Cesar Leoikoa. Leongoa. Ai, Uli. Bai, Leoikoa. Bai, oso jatorrak egia da, oso arriskutsua izaten dela hori, azken batean sartzezarelako bizikidetza batean ezagutzen ez dituzun bi gizonekin, batez ere. Ostras, aitzi, atrebidi, izez, edade hortan nibe nahiko happy flowerran itzen. Ez egoen besterik. Hori da, baina gaur egun, igual 3 gizon ez ezagunekin, 2 gizon ez ezagunekin piso baten igualen nintzak esartuko, Seguruena ez. Ta, kontua da, Cesarrek alde egin zuela, zelan atera zitzaion Santanderren edo, eta pixua utzi zuen, eta bere ordez sartu zen Alejandro, beste Kataluniako bat. Alejandro. Aspaldi zen buletan. Alejandro. Ta kontua da, tipo honek, soltero zegoen, eta astean, hainbat zita izaten zituen. Zeinetan, bere bikoteak, edo zita etxera ekartzen zuen, ez? Vale. Eta guk astero, nire altxasuko pixukidaketanik jasan behar izaten genuen, pertsona random bat, edo bi astean, gurekin afaltzen, ai Dios. Eta askotan zen, jende oso arraroa, bai. Eta episodio arraroenetakoa izan zen, behin geratu zela mutil batekin, randoma, Alejandro geratu zen mutil batekin, bera, lanean zegoen bitartean, esan zion, ni lanean nago, baina segi nahi baduzu nire etxera, eta itxaron nazazu hor. Eta ni nengoen etxean, egongelako mailan ikasten, talako batean timbrea jo zuten, nik ireki nuen, eta ireki nuenean, kaixo, Alejandroren partetik natoz, hemen itxaroteko esan dit. Eta igual, Alejandroi falta zitzaizkion 3 ordu iristeko, Ileitxot. Ez zen eseri tipoa nirekin egongelako mailan, bera eta ni lanean, en plan, ez ginela ezagutzen ez, hori, udal liburutegia izango balitz bezala gure etxea, irakaslea zen, jatorra oso altua, de hecho, 2 metro eta 14 edo neurtuko zituen, bera eta ni egongelan hor ikasten batero, kuadro. Ostra, honek akorda bera itxoste, gube Bartzonan bizi ginen sasoi baten, lagun asko ginen hor, eta lagun batek ekarte zituzela batzutan, bere zitak, etxa, eta geupa faltza gendule, jente oso randomaz,
Eta etortzen gure etxalo, igual de repente esnatzen ditzen da hor topetan tipo bat armosetan, eta esan, pues bueno, Aiama. baiuju. Aiama, eske. Pixukidekin momentuak eta pixuta como uneak izaten Bueno, dira. eta Donostin toka bat esenin, arek bi pixukide raruk. Guau, egia da. Claro, eske niri toka baten behin, Donostin hartu nebala piso bat, Haze posilgatzen. karrerako lagun bataz, bai, joder. Eta, claro, kaserik, alokatzen zituzen gelaka, oza, individualki gelak, orduan berak erabakitxe ban, ze pertsona sartu piso hortan. Barrata. Orduan, claro, nire lagun isone, jusan ja, berane arratirutz, eta nigatu nintzen hor, eta beste 3 pertsona random sartu zituzen kaserik etxin. Bat, italiani nahiko magi. Bueno, hau ez da ulertu kasik ez oragarri. Beste bat, mexikanu munduko raruena. Eta beste bat, ez dakit zelekotaku, bueno, oso raru bai, total, nik. Bostean altzauen nintzen biarra juteko momentu hortan gaztean neuelako eta formula itxeko asteburutan oso harin esnatzen nintzen, 6etan sartzen nintzen, eta eurek igual topetan etxun goizeko 4etan, eskatzin, juergan, sustantzia diferentikin, eta, bueno, eta igual egun normal baten sartzen nintzen etxa, eta topetan eban bat, erdi biluzik, kirola itxen pasillun, onan pesakin. Hombre. Da nire kuarto lanan sartuta. Bueno, agor, bai. Osea, bai, increíble. Eta igual musikia tope da, ni tipo, ostras, gauzat, que tengo que hacer el TFM. Liburutegire bajatzen nintzen, bueno, edo zer. Ze fuerte, eske aguantatu behar da, Pixukidekin. Buah. Bueno, eskerrak denboraldi hori pasa dela, etapa hori pasa den. Bueno, apur bat nostalgia daukat, Justo Donostiko horrena ni neukez, Osea, eske luze jaten, Ja. Niri hori luze jaten. Ja. Baina bestelan, zure Cesar, bueno, barra batzuk. Bai, esan Alejandro. dut Cesar, Sergio eta Alejandro, baina beste izen batzuk daukate, Osea, esan dut hori haien intimidadea Vale, gordetzeko edo babesteko, bale? Entzulek Vale. ere jakin dezaten. oso ondo. Gutxi esaten da, baina Oianek eta nik bekadunak ginenean didan, Bai. bueno, garai hartan, beka garaian, joaten ginela Bilbotik Donostira Ostra, egunero, eta eixe. Oianek Bilbotik bakarrik ez, sopuertatik Ai, irtetzen itxain. zela. Gauzatxu bat, eske deik eta deike deuket. Ah, Ez oingo gonbidatu urrengu, ez dakit zeba. One eternity later. jo, garai nostalgikoak, Bilbo Donosti, Oianek sopuerta Donosti, ez dakiz zer, ostras, haze, madrugoiak egiten genituen, Kristonak. mierda bat ordain, osea, kobratzeko, osea, beka bat da diot. Bekadun ginenin, ni neupe pisu hartu negan Donostin da pentsau. Osea, galtzen. Bai, Eske galtzen pisu literal, pagau bierra, Wow. bekadun ez da Bai. irabazten ixe zer. Blablakarra jarri behar izaten genuen, Ostras. gastu horiek ordaindu Mítico, ahal dauket izateko. zure recuerdo zu, bla bla cara gesten. Espera, que le tengo que hablar a este. Espera, que no sé qué. Que este nos espera no sé dónde. Beti hola Bai. Baina ez, blablakarreko anekdotak eta esperientziak atal oso bat izan alko genuke horren inguruan izketan. Bla, bla, karra behitxu ba, urrengun. Bai. Gonbidatu batek faieta oskunin, paseuko dala ondino. Ziurraski. Paseuko dala, bla, bla, karra iburu zein gau berba. Vale. Da gaurria, sarriria maitxu ingau, ze, bueno, ja nastauga berbetan, eta gaurko gonbidatu. Gaurko gonbidatu, baino lehenengo entzularen galdera. Entzularen galdera, Bai. ber, nor daukegun gaur. Bidali digu... Galdera bidali digu Álvaro Gaztearenak. Ai, Albaraizin! Albaraizin. Guazen ikusta galderik. Ia. Irakikak, zer moduz. Hau da nire galdera, zein da zure mugikorrean daukazun kontakturi famatuena eta nola lortu zenuten. Ai, eskerrik asko Albaraizin, zelako maju da. Albaraiz baina ze konfiantza dira. Eske nire pixukidian lankidea, eta gure etxe askotan etortzen da. Vale. Albaraizin, mositxu Eta bat. zuen pixua Zuen Bai, baina ez pixua da. okupatzen duenetako bat, eta Oianeren lankidea. Baina oianena ez da zuzenin, osea, fizikoki ez. Zeharka. Ofizina Malen da, zu baino lagunago, bale? Vale, bueno, ba honekin, zuneito, barrure dator. Zuneita. Zuneita. Egiturarekin jarraituko dugu.
Ziargo kurbatik dator, eta berak ez daki, baina kanta hura atera zuenetik ezin dugu burutik atera. Eta arroa dabil kanta huri itxasoa. Guretzako Suneo da eta badakigu entzuleentzako oraindik mingaina bitan zatituta duela. Trikitixa eta elektronika nahasten dituela, zigarroa triki gainean itzaltzea da bere espezialitatea eta masterra du zerbilletetan korapiloak egiten. Txitxarroa da bere arrain gogokoena, baina gaur hemen sekulako legatza jasoko du. Benetan zabizera divertitzera gonbidatu dugu. Sune! Josune Arakizain! Edo Suneo! Hori de gratis, Ta nahiz izan gidoien de repente, haitzik nahi barik Suneo idatzi balako, hasi zan barrezka, ikusi neban da zanan, jazta Suneo. Suneo da, ez da chill mafiakun bat, Suneo. Bai, eta Doraemoneko personaje Bai, Mitiko Suneo. Bueno, Josune, bigarren esarren. Ke guai, ja. Etxio mezela, ja. Bai, ez? Bai. Osa, denbori pasau da, atzenengo zeo ginenetik, urte eta piko, bai. Sunek aipatu du, bueno, ze aldaketa estudioan, Ja, pixkate mejorixi eta igertzen da, ezta? Bai, egia Aldatu da. Bai, Bueno, bai, jateko bai. eukeu. Bai. Lehenere ondo, Gu glow up emogu, zunezuk, emozu glow up, edo urte hontan zaldatu da zure bizitzan. Puf, asko, gauza asko. Nik uste glow upin detela, pixka. Bai? Bai. Ze zentzutan? Bueno, aurrek urtea, baina amaieran. Zentzu askotan, batez ere musikalean, profesionalean. Baina, bai, pixkat aldatu zaite mentalidadea, baitare gauza asko ezagit oso generalak, bai. Mentalidadi aldatu. Mentalidadea edo, bai, ezagit, igual beste modu batera ikuste ditutela gauzak, edo. Eta hau ze izan da, azken lanaren arira, edo izan da bien arteko konboa, diot. Egon zara amain eman dizkan lanean, eta horrek eraman zaitu aldatzera, edo eskezak nola saldu. Bai, nik uste, konstantemente aigerala aldatzen nik uste, general guztiok, baina bai izan dela aldaketa fuerte bat nire kasuan, disko bat egitea dakan lan guztia, gero horrek dakarren norbere buruakiko dazkan burrukak eta hori gestionatzea, eta bai, pixkaten dana, horrek biltzen duen dana. Bakarkako ibilbidin lan sentiduza? Oinzu bakarrik, bakarrik, bakarra hau behintzat bai basa, oin, Bai. Zelan sentitzeza hor zentzun? Gixesan gustora nabil. Oan ja kontzertu gutxi batzuk eman ditut, eta oan ja udarako jira baina bertan dakat, eta taldekidekin ere, bakarrik ni nahizune, baina, taldekideak bertan, kontzertutan eta, jiran oso babestuta nago, eta ondo, zakit, gustora. Globoa aipatu dugu, aldaketa hau bestea, zu adibidez, artistek, bakizu joera bat izaten ari direla batez ere, azken aldian, etapak markatzeko joera, ez? Taylor Swift Lover Era, hau bestea, eta orain Aitana ikusten dugu aldatuta, edo diferente, zu horren alde zaude, edo alde edo kontra ez da behar, baina diot, ze iritzi daukazu honen inguruan? Eta gehitxu nahi dut, etapa danetan uli aldatzi bierrezku dala. Adibidez, bai. De repente, glow upa emoteko, oin uli gorri pintzen da. Bai, adibidez. Modak dira, berez, ez? Edo... Bai, nik uste pixkatori baitare estrategia, marketing estrategia dala eta musikari kasu honetan, ite dutela estrategia bati jarraitzen, nik uste guztiok ite duela, nik ere zunen estetika jakin bat jarraitzen dut, da nire lan bat da, nire lana da orduan, bai, estrategia bat da, zuk sortu dezun abesti horre eta zuk sortu dezun unibertso horre forma emango diona, eta azkenean horri jarraitzeko, ez? Noski. Gure oraingo era definitu barko bazenu, nola definituko zenuke oraingo zune? Ze momentutan zaude? Pixkat amain eman. Bai, karo zentzua dauka. Ez dakixen antzako amain eman da fluidu edo... Bai, dejase bar. Euskeraz hori? Eramaten utzi. Ez dakite zentzuik literalien indan, baina bai, ulertzo zue, zer dan. Fluir. Bai, pixkat, hola egoten saiatzen ari naiz. Porque ni banaiz bastante, batez ere musika kontutan oso itxia ez, baina... Estrukturatua, bai,
ordenatua ez, desastroa Vale. naiz. Baina, Vale. baina gustatzen zaiten badanak kontrolpian eukitzia eta nik nahi deten lekura jutia, eta orduan batzutan ateratzen nahi zenean ere bideo hortatikan, saiatzen naiz berriro sartzen eta isten eta pixkat amaineman izenburua izan zen, horren kontrara, ez? Baina pixkat ez izan hain perfekzionista, hain itxia eta horren kontra. Pentsa dozu lortu zule onaz disko barrixas eta bakarkako proiektuaz igual musiki da norberan osasun mentala zeu dana hobeto konpagineti? Ez dakit. Ez dakit. Egisa da oantxe justo oporretatik bueltan nahola eta oporretan lortu detela deskonektatzea, ez? importantea hori, Josune eta Sune bereiztia eta Josune izatia eta ja. Hemen ja zaila baita zait. Azkenean mobil bakarra dakat eta mobil berdina iriste zaizkiten nire kuadriako mensajeak eta lanekoak eta pixkat saiatzen egin naiz eta badakat, nabil temporada honetan pixkat saiatzen bere izten, porque eske bestela ja nigon porretat jun aurretik gaixo egon nintzen, eta esan, bira, Josune, gaixo astebete, gaizki, eta esan, bira, Josune, ez, horla ez. Baina, bentsantzatzu asko diferentzixetan dile Josune eta Sune? Bai, esango nuke baietz. Bai, hola emateko bale irkia naizela, baina berez, benetan konfiantzan eta lagun artean beste pertsona, beste modu batekoa naiz. Pertsona berdina naiz, baina, konfiantza dagoanean, eta azkenean benetan pertsona bat ezagutzezunean, nik zuek ezagutzen zaituztet, baina ez benetan. Noski, a ber, ezautzega mundillo ontatik, eta elkarrezketa bada, eta diferenti da, bai. Hori da, harreman bat benetan laguntasun harreman baten nik esango nuke ni desberdina naizela. Baina, ona da hori, zanet bereiztia baikoitza, ze momentutan gauden, eta momentu bakoitzan arabera, ni diferente bat. Claro. Sekula esan dugu hemen, gu hemen entzuten gaituztela eta ikusten gaituztela, claro, guk hemen ere ardura bat daukagu eta ezin gara negarrez atera, eta egia da ez dugula sekula negar egiteko gogoa izan hemen. Bueno, izan dira momentuak. Izan dira momentuak, bai. Baina nik askotan pentsatzen dut, eta ez dakit sekula esan dugun, ez idealizatu, Aitziber eta Malen, ze guk ere mobidak izaten ditugu, gu ere azerratu egiten gara, gu ere gara borde batzutan, jatorra gara bai, baina, ostras, guk ere gure bizitza daukagu, eta etxean bezala ez gara hemen, hori ere egia da. Bai, nik uste hori, musika munduan asko pasatzen dela, nola, baita ere sare sozialetan oso presente gauden, eta kontzertutan ere, hor dago justo goltzan barrera, ez? Beti gaudela egu goltza baten gainean, eta horrek pixka distantzia jartzen dula. Baina, zakit, holtzaten nigotzen aizenean, ez nago beti ondo. Batzutan, ateran, oporretan juna horretik, aixorik nigonean kontzertu bat izan nun. Eta atera nintzen kontzertura, 38 terriko kalenturak. Ez esan. Eta nun izan zen hau? Pitidu ipinikeu. Vale. Ai, ez esan, Josune. Egon zinaten? Bai. La mierda neon. Gero atera nintzen, eta ondo. Agia esan, lagun nintzen, eta kontzertu amaitu nunean, 38ko kalenturan. Bira, Ostra, bat, niri hori 38an pasabaten urten nintzen kalenturiaz, da juergia gero juni jaten. Bai, esko, eta mesortzeko terdikoak da, nahi nunin, kontzertua. Ez da, konsienten nintzen, nuela kantzelatu, eta, osasuna zala. Eta nahi zain inungo apologia egiten, esan baina nahi nunin kontzertua. Gero, itxi, eta japorreta lasai juteko, eta listo. Eta bai, eta gero kontzertuan, bertan ondo, gaizki ongoa nintzen kontzertua bertan, edo, baina bai. Ostra, Josune... Mirezteko irutzen zaite, egia ni gaixorin agona naizela pupas bat. Kantzelatu alba da, kantzelatuko dut. Eta aparte, zure showe, dinot, fizikoki eskatzen da, bela, zu kriston energixuk itxosu, estenarixu, nik askotan pentsu, horra erdire urten, zu bakarrik, trikitix, ez da izer, ostras, obarixo biaz, Bai, egia esan egun hori izan zan pixkat. Baina, gero amaitu nena esan duen, bera, Josune, jazta, indezu, ze ondo, momentu txar bat, okerra neun kamerinotan ordu erdilenua, estenatoki gainean, baino. Eta hori, eta naizela idealizatzen hori guztia, baina nahi nuan, eta
esate zaten, ez badezu nahi, ezin badezu, ez da egiten ari, bira, ez, osea... Gero ere bai, zuentzako sekulako presioa izango da jakitea, ez? Zure esku dagoela jendearen ilusioarekin jolastea, edo ez? eske tal cual, batean jendea doa zu ikustera, eta ez burutik pasako zaizu, joder, eta orain ez bana izateratzen jolastu dut jendearen sarrerarekin, diruarekin, denborarekin, ilusioarekin, ostras, hori ere gogorra izan behar da, Bai, eta konstiente naiz, horren guztian aurretik, beti dagoela osasuna. Osea, beti dagoela osasuna, eta norbere erabakia dela, atera estenatokira, osea, norbera nola egonda, atera estenatokira, edo ez. Baina bai, horrek karga handia, osea, motxila handia kasu erabakitzeko orduan, bai. Eta kamerinu nolako momentutan, ze pentseo zu, zein izan da zure bilurran dixena, urten da txarto ingot, o urten da, ez dakit, fatale ongona dezingo disimulau, oza, zepastatzen burutik. Ez naiz askotan egon nahin gaizki, beste behin akordatzen naiz, lekeition edo lekeiteko auzon baten edo, regla jitxeztetela justo den konzertua baino 10 minutu lehenu, eta nireela, fatal ezin nula moiturein, karo, hortzan, pixkat, aske 10 minutu lehenu zan baita, dena zeon, eta horregia da, gaur egun izango bazan, beste modu batea jokatuko nula igual. Osa, igual, ez dakit. Baina, bai, ez da erresa, porque azkazu jende askon ilusioa, eta azkenengoan adibidez, azkenengo kontzertu hontan, akordatzen naiz, negola kamerinoan, etzan da, hola, osa, bai. Ze gogorra. Bai, egia esan. Bueno, eta, bai, dramak alde batera utzita, Amaineman bira. Amaineman diskoa edarra dizkazu, Egia esan bai, niretzat Dizkazu. Bada, eta orain bira hasi duzu, ze karo, agora batzen ari garenean, oraindik ez da hasi. Eta zelan doi bira, hori? Ba, oso, ondo. Esketak esan. Osea, ondo, bai, osea... Zu diskoaz konformeza. Bai, oso gusta. Egia, ja, oin dela pila bat inunda, aztuta, osea, niretzat ja, kantu horiekin bueltaka hainbeste denbora nijoa, ja ez dutela igual hasirako efusibidade horrekin esaten edo zakit. Ja. Porque zenbat urte egon zara lanean. Osea, disko ateran nun aurreko azaroan, pues, 2 urte lehenago. Ez que, ala izaten da, hori... Ez que, claro. Claro, ez que zuentzako... Bai, eta geroan, nahi zai eite zait, gero, entrevistetan eta, eske berez, ja, no hain motivatuta kanta zarrekin. Osa, eske zarrak dian eretzat. Osa, barrixekin beba, sabes, ja? Horrek esan nahi dago, edo? Bai. Vale. Osa, besteren, berriekin, baina, bueno, ni nire txean gitarrakin eta trekitisakin, da, bozetoak sortzen. Bueno, ez beste entrevistan baten esan, sorkuntzan jonkia naizela, eta gustatzeitela konstantemente ez, baina, bueno, nora, ja bestiak oso zarra dazkaten, ja. Bai, claro. Osea, bira hontan sabizen bitxartin, ja basabiz kantabarrixe sortzen. Bai. Eta ja basabiz beste diskoa preparetan bebai, orduan esan Ez, osea, hondikan ez dion nahi, ez den nahi, agobioa sortzei, destrukturatzen aste banez. Ez que, artista batek noiz uzten dio sortzeari. Osea, dio, egongo da, ez, bakarrik produkziorako eta irabazietarako sortuko duen artistaren bat, ziur, baina normalean artistarenak beti izaten du bere buruan hor zerbait, ez? Ala, nabe, hori ez dakit estan desbentaji, ez? Batzutan igual bere izimiko litzake, bai, bale, oin oporretana, oinena produzitzen. Baina eski nahi barik igual doinukin ibiliko za, edo bere iztozu. Ni bere iztu, osea, oain bere iztu dut, oporretan bere iztu dut, eta ondo etorri zait. Egia esan, banigolako momentu baten ez oso kreatiba, eta saiatzen nintzala gauzak sortzen, eta zitzaizkiten ateatzen, eta fiskat agobiatuta, eta esaten nuen bira josuna, bai, ez zer pasatzen. Uno oporretara, onlasai, eta gero bueltakoan, etorriko dira gauzak, edo ez, oso mas agobio ere. Gero egia da, agobiatzen naizenean, osea, orduntxe sortu zaizkitela besti, hola, gehen gustatzen zaizkitena. Bai, Bai, presioakin, eskolan azterketekin bezala. Ja, hori egiz da, Normalan ez ikasten zenuen, astebete lehenago, bueno, hilabete lehenago? Hilabete lehenago atzen momentun da. Hilabete lehenago, astebete lehenago, edo aurreko gauean.
Aurreko gauean. Bai, literal. Aurreko Askotan gero ondo bai, unibertsitatean ez. Unibertsitatean ja nola inbesteko... Ikasten da unibertsitatean? Joder. Guk, bai, Osea, Kimika guri... edo Bai, biologia, biologia, no? guri Biologia. mantikotea, bai. A ber, Zientzien fakultatea. guk segun ze asignatura be zuzenbide eta tela marinera zine. Bueno, a ver, Zue beti kafeterian zaudeten. Bai. Bai. A ber, Zertarako ez esan? zetako Bai, ez ez bada. esan. Bai. Sin más, A gure ver, karreri kazetaritza. esan oso gogorra. Ez. Esan oso gogorra. Ez. Boa, akorda bate ontxe momentu, juginenin guirurok gaztako beste batzukin. Asteburu pasa Bartzelona, ze eginen kantedan 24 ordu. Buah! Baina literal 24 ordu. Egia da, nintzen akordatzen hortaz. Joder, eske ontsa akorda bate. Zunen kantauri, osea, eske... Kantauri? Kantauri, baina Justo literal. horratera zenuen. Hortxe, baina Asteburu eske... hortan edo izan zen. Eta igone ban estori bat horraz kantiaz, eta ia egun osu, eta guia holan, Bai, azte bai. zan hor da, ja. Da, ja zigan Ja onken du, ja listo. Ja, Osea, que zu kantak eukitxos bebai buklin, Bai, nire. eta zuri bebai. Bai, bueno, justo oantxe, tanzene bengala, kantu bat zeon, osea, Bai. sartu zitzaigula buruan, jambo lana, Ez da izin da? Ez, da bertako, osea, osea, da bertako kantarriko... Imagina esaten gendule, bai. Buah, falsas. Ez da eske horrekin Bai, oso guaixe. Buah, Bai, fatal ez gara gara faltsuak. ez. Ez gara faltsuak. Fan, Eta, barka, azken galdera bat, hola, sin más, randoma. Pasatzen zaizu zure kantaren bat gorrotatu ez, baina esatea, kokoten, ja, aspertu naiz kanta hontaz, hainbeste entzun. Lehenengo, sortu, landu kanta hori, kontzertutu Karo. guztian kantatu, entzun, saldu da momentu bat... Ez que gero gaina zoi eskotxin, da igual zuri askotan koinziduko atzu. Ipin irra dixu da zure kantak entzuti, eta askotan, bai, ez? Iluseitu, Ja, bai. Hombre, eta bueno, eta juergan bertan be bai. Bai, egixan. Bai. Eta, naskatze zau, hilu itxotzu. Ilusia iteit, bendik. Jo, osea, hau da berez, osea, ontako hain naiz lanian. Osea, hau da, bai, osea, ilusia iteit, gero egia da, kantu batzutaz kokotan joan, hola batez ere untzakoak. A ber, ze kanta da geixen gorrotatzen da bena? Aldapan gora. Zuneok. Bai, hori da. Aldapan gora? Bai, eske, klaro. Bakizu, Haino, kestan kariñoa diot, bai? Hombre, eske, a ber, gauza bat, igual alemaniko pertsona batek ontxe momentun aldapan gora badaki. Aldapan gora fenomenoa, fenomenoa da, porque da euskarazko bideo ikusiena. Eta ez dakitzen bat milioi ikustali zituen, Eta euskal folklorian barruko tresna bihurtu da, osea, elementu bihurtu da. Ni akortana Bartzelona junitzenin, eta oindala asko junitzen, karrerako 3. urtin, hango jentik, esazten, de Euskal Herria, claro, aldapan gora. Osea, dani, tipo, a ber, baina zelan dakizu hain beste? Horrek ilusai, esan niri bintzat, esan jo, Eski oso fuertea da, Oso fuerti da. Bai. Listo, arrosalire jungoa. Bai. Zuzenean arrosalire. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale, bueno, bueltauga arrosalin kolaborazin edukeu boin, ez hau arrosali. Bai, oso ondo. Zuneito. Vale, zuneito. Orduan guazen ipintxai arrosalik ze esaten da ben, eta ia zer eskatzoskun. Hola, kaixo zelaik zazen euren eska favorituk ken me kontais. Bueno, aber denboraldi hau bukatzeko gogo askoekin nabil, eta sinceramente ez dut lan egiteko gogodik txixoik. Artitan aukazue, ieiei utxaste klin kasatean, zer da biletxean ok, baleia ba gaur zer. Gaur klaketa. Sune eres mi favorita suneo, te amok kakita musu handi bat erraldo irira mainemaan, zer bileta bat lau korapilo lolieu. Egurre. Bueno, ez dakiten zuzuen, baina tartin esan dau gaur klaketa. Da ez da beste ezer esan. Ja, Osea, hola. Hola, kaixo. Ez dakinarentzat, testu ingurua da. Iazko denboraldian, sekzio bat geneukan, klaketa izenekoa, eta zen gonbidatuak kontatu behar zuela, anekdota bat, gezurra, esageratu ere bai, eta bakarrik podcasta entzungo zutenek jakingo zutela gezurra zela kontatzen zuen hori. Baina, sare sozialetan rila ikusten zutenek, ez zekitela gezurra zerik. Eta kontua da,
Josunek, iaz kontatu zigula mingainaren bifurkazioarena, ez dakiz zer. Osa, hori izan zen, benetan zaizeko klip viralena, Elordi eta Altunaren bizikidetzaren ostean, eta kontatu zune, zuk nola bizi zenuen hori, porque esan diguzu, asako jendek, asako pertsonek esan zizutela. Geixe esangot, oindala gitxi, niri baton batek galdetu izten. Egixea zunen bifurkazinena da, nila neuen olan. Ez que zio sinestu, entzun kapitulo zu, zio sinestu. Nahi Durangoko azokan, bastante jendek esan zian, disko bat, eta diskoa eroes, no seke, eta erakutziko mingaina, mesedez. Tani, bai. Eta erakutzitxe zen duen. Bai, oza... Eta esatot zuen. Ez gezurra da, tani, hombre, Kari, klaro guzurre dala. Guzurre zan, eta gaur kontauko gunebe guzurre da. Eta egia da, estori bat igo behar izan zenuela... Aklaretan. Aklaratzen hori. Bai, ni akorda bitxena. Igual bai, egia. Ez que pila jendek eta Instagrametan idatzi ziaten, oza, pila bat jendek. Bai, ni Eta akorda esan un, bueno... Hola niko zendule estori bat. Bai, hori da, egisa. Esaten, ez dotein, bifurkazin hori, mesedez, eta alandabe jenti jarraitzen ban galdetzen. Bai. Bueno, gaur horri emongotzeu kontinuidadi. Claro, hau ospatzeko, viralena izan zinela ospatzeko, esan dugu, beste bat. Beste klaketa bat egin gau, eta gaur beste guzur bat. Bale, ja, guk planifikau guzurre kamaratzen, hau, amendik aurren zuena dana guzurre da, baina, sare sozialetan, ber. Hori da. Bale, gu besterik gabe, hasi gingo gara, ez? Venga, hasi. Oian gauza bat, klaketa bat dago hor, egin dezakegu por el show. Venga, hasi gingo gara, 1, 2, 3, klaketa. Bai, justo, ez daki jende askok, baina aruntzakin pasauzan guztia kontuan hartu, eta pixkat, mentalki ere oso saturautan egon, eta bueno, psikologak esan zidan, bilatu beste zerbait, pixkate deskonektatzeko, mendira juten nintzen, baina, pixkat bernun zerbait. Afizio bat. Eta egisa da, gu familixan beti baserrian euki izan degula diana bat. Dardotakoa. Eta beti nera naixekin da, beti denbora libre pixkat, eta beti biltzen gineala dardotan. Bueno, baserritan eta tabernetan. Eta, hola, ja txikitatik darduekin, oseke, eta esan nun, bueno, pues, jo que se, saioko naiz igual, jake hainbeste gustatzaiten, pixkat, jo que se, profesionales, dardutan profesional? Entrenatzen pixkat, hasen nintzen. Serio? Baina dardutan bada profesionala? Bai, Gipuzkoan badago talde bat, eta, hor, behatzen nun email bat, elkartuko ginean, oseke, eta hasen nintzen behaiekin, kontzentrazio asko behar da baitare. Bai, noski. Eta hoxe, eta dardotan. Baina, osea... Zezaki jende asko. Nik azteko enekixen talde profesional badauenik dardutan. Osea, enekixen kirol ofizial modun hartute. Bai, osea, kamponatuak eta daude, osea... Eta hortara joateko diot ona izan behar zara. Hombre, claro. Zenik dardotan badakit, baina enitzak esekula talde batean apuntatuko. Ona zara. A ber, nik uste da, osea, mundialean hijoa, osea. Sí? A ber, itxain, osea, gaina itxain, mundiala ospatzen da? Zune doa dardo mundialera, baina ber, nola da hori? Gipuzkuko taldetik? Euskadin, Gipuzkoan entrenatzen hasi nintzen, eta, osea, gero entrenatzen hasi, no seke, eta esan zaten, bueno, ez dabil jende asko, osea, jende gutxi biltzeka orduan, nahiko erresa jutia ara. Bueno, baina... Eta goaz, noiz goaz, hori, Leicester, ekainan 12an ja neon bihargea. Bai zera, ostras! 12 Frankfurt. Mundiala? Eta zlan izango da hori mundiala edo zlan, oza, dinot, Euskal Selekzioa idoie, eta zein da helburu, irabazteko zuezer... A ber, super zaila da, baina, bueno, bintzak jutia eta... Oza, irabaztaz, oieze, ikustu zuen buru. A ber, irabaztea ez, oza, guaz, kompetitzea. Eta pixkat hori esperientzia bezala, ez? Azken, jende gutxi daki, hau. Osa, kanta baten ari ez disimulatu deten, osa, kanta bat badakat hori bai. Kantuak esaten dula. Erdian diana, eta dardo bat zuzen, ian igana, eta, bueno, hor pixka fijau esker. Horri egiten zio!
ostra, edo nok esango leuke, eh? Total. Ai, ama, Bai. mundiala. Ba, sorte hon horretan, Bai. eta streaming bidez ikusi albada, ikusiko Bai, zaitugu. Bai, así que... Ai, amata, gero darduen kampeonato amaitxu da gero, ze kantatxo batzuk kantau edo... Gero kontzertua azkatu aitare, así que, bueno, Claro. pixkate Ai, ama. izangoa niretzako momentua hor. Ondo. Vale, bueno, basune musikari eta dardista. Dardista da. Bai. Olako antzeko. Vale. Bueno, ba oso ondo. Bai, jazta, neska. Animo. Ba, klaketa amaitu da. Ba, nerviosa neon, dardarka neon, Gara aktoreak. Bai, Ondo, no? Bai, oso ondo. Bai. Jendeak hau sinistu behar du. Bai, 100%, hombre. Sinistu behar du hau jendeak. Bai. Ya está. Lo que pasa, bifurkazio, osea, ez da fizikoki ikusi daiteken zerbait, Ja. orduan, jendeak nik uste ez dizula inbeste esango. Bueno, igual esan dugunez streamingarena esango izute, nun ikusi daiteke? Nik uste igual ez dala inbirala izango, baina, bueno. Ai, ama. Nik uste baiet. Bai, baina, ojo, Zerbaitek esaten dit, zerbaitek esaten dit baiet. Darduena, Dardutan. Ostra, ba, ja, hasi ja preparetan, hasi ja desmentitzen laster, darduena. Buah, qué Baserriak nik uste bastante kreíble geratu Bai. dala. Gero horregatazka binez, nerviosa nola. Ez, super ondo. Amarrekoa. Bai, oso ondo. Bueno, Arrosali, ya está. Ui, ia. Ez que gaur asako gabizko inziditzen dana batera esateu. Bai. Amaitu dugu. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, bigaren atalagoi ez, eta amain eman daukeu. Fluir, eramaten utzi? Bai, Zi, eramaten, asikeruten edo ez dakit, Bai. baina pixkat horren ingurun berba engeu. Vale. Ez dakit gu orokorrin, eske fluidu berbi erabilikeu. Fluidu. Ez dakit fluitzeku garen, iztotzen geure buruai soltetan, geu izeten, egoerakin, pixkat, tranquile goten, iztotzeu. Edo zelako sari ezuek. Nik uste egoeran arabera dala. Osa, momentuan arabera, ez? Nahi pasatzen zait egoera desberdinetan, ni lehen esan detena. Osa, ni desberdin bat naiz. Eta importantia iruditzen zait hori baita, ez? Osa, azkenean, konstienti izatea ze egoeratan zauden, eta egoera horri egokitzea eta jakitea nuntzauden. Importantia. Osa, iruditzen zait, bizitzarako, osa, jakitea zer nuntzauden eta horren arabera nola, osa, zu nola zauden, importantea. Ez dakit esplikatu nahi zen. Bai. Uste dute importantea dela erosotasuna. Osea, erosotasunak mugitzen duela jariakortasun hau. Ze eroso bat zaude lagunekin, fluitzen duzu. Eske fluitzen oso gaizki dago. Eske oso txarto da. Amain emate duzu. Amain eman. Baina hori ondo da. Bai, ez gaiteke amain eman. Euskarazko itzua da. Euskerazko berbi da? Claro. Baina amain amain ematen duzu. Bai. Amain claro. eman. Ba, ordu Claro. kasetan Nik uste nuen zela, Ni jarri nun junto, ze justo, ateratzun olatzek diskoa, Olatz Salvadorrek ateratzun, zainak eman, eta nik nakan asmoateatzko amain eman. Eta gara esan nuen josune ez pasa. Osa, eta inun juntatu nitu, baina berez da amain eman euskarazko itzua. Ba, igual junto guai xauta da nagatzen da, exotikoa. Bai, total, hori da, Amain eman. exotikoagoa, bai. Ba, esan nahi nuen hori, eroso gaudenean, amain ematen dugula gehiago, lanean eroso zaudenean, dena da, ez? Dena naturalki sortzen da, lagun artean ere bai, familian ere bai. Ez bazaude eroso edo gustora inguratzen zaituenarekin hor ja sartzen dira arazoak. Baina egia da, ez daudela beti eroso leku guztitan eta zure binkulo guztiekin. Alan da bestot uste da nik eroso egoti, ez? Gero, amain emateko maiape badaz, igual bada genti, naitxe super gustora egon edo eroso egon, planifikaute dukena dana, imaginau, gaurrengot hau, eta hau, eta hortin kesineik eurten. Eta superondo pastan banabe, behatzietan etxajumio, eta zike etxa, eta listo, pixkat, horra zer relazionetot. Nik ez? Dana kuadrikulaute ukitxiaz, edo, da igual bizitzako momento batzutan geixa eukizot, beste batzutan gitxia, orokorrin izango neuke nahiko amain emotekuna zela. Ni gustat, segun nun. Osa, nire bizitzan, general esango nuke bastante baietz. Baina,
hori, erdi pixkat, bai, eta ez tarte hortan. Bai. Osa, lanean adibidez, ez. Osa, gustatzen zait, igual gehiagitan, dana kontrolpean eukitzia, eta bueno, justo horren kontrara zan amain eman, ez? Osa, pixkatitea horre aurre, ez dola beti zertan hola izan. Baina bizitzan, osa, en general, bueno, ez dakit, eske momentu da daude. Balo hain, justo bai. Porretatik huelta, lasai. Hombre, claro, zatoz lasai, zakitzen. Baina, gero, abuztu berdian, pues igual ez dizut berdina esan. Ja, claro. Nik esango nuke, aipatu duzu lana, eta lanean amain ematea uste dut oso zaila dela, eta batez ere gure kasuan, autonomoa garela, ez erregatik bakarrik, baina ez daukagu lan finko bat. Orduan, nola amain emango duzu, ez badakizu, etorkizunean zer, orduan, ansiedade hori badaukagu, eta fluitzea oso zaila da. Osa, bai irutzai baita ere, privilegio bat, edo, osa, main ematea denbora guztian, venga, flue, jo, osa, esan nahi, hombre, claro, albaldin badezu, eta, osa, ez dala beti, osa, claro. Askotan romantizatzen dela main eman hitza, eta, venga, fluie, ja, baina eske, zu fluitzen nahi bitartean nien nahi ziten, zuken beharko zen undana. Claro. Eta, claro, horrek, piskat, bi aldeak dazkan. Horrekin ados ere bai. Porque beti dago kuadria, bueno, nerean ez, baina lagun artean ez, bat porroak erretza dituena, bizi, ez da baina gero kotxi bat batek eron bidau, eta igual lanak ezen da, fluidual, amain eman, ez. Claro, orduan piskat, gero aparte bebai egoten da betiko bikotitan, edo, bueno, igual ez hautzen hasten din pertsonen artin sortzen dan hori, bueno, aguazen ikusta iaz lando nau, amain horbe batzutan beti egoten da pertsona bat, ez da benan nahi, nahi txune gauzak argi eta garbi mesedez guazen definitza zer da nau, eta beste bat, tranquila buena hortan. Ja, nahi hori irutze zait pixkat baitare responsabilidadea kentzea gainetik. Osa, main eman, lasai. Ja, eske, ez, osa, nik esate baitzut igual, nik behar detela jarrera mota bat, edo, plan, behintzate, esatea, edo, behar batzu dazkatela, zuk ezen dezu, lasai. Ja, fluitzen ari gara, ez egizen. Claro, osa. Ez que bai bada romantizaute bera... Oso romantizaute dago. Osa, bai bada pixkat privilegia haue, lehen ezazu, aldabenantzako, eta aldosun momentun, bai, ondo etortzen da, baina igual beste momentu batzutan ez izu. Hoi da, osa, nahi ondo irutzen zaita, osa, main ematia, oso ados, egin behar dan gauza da, baina arriskutsua irutzen zait, eta irutzen zait baitare konstiente izan bertzeala, main ematen nahi zehala. Porque, claro, responsabilidad dakazu zure inguruko guztien gan. Osa, responsabilidad osa nahi. Bai. Osa, etzala bakarrik bizimendi puntan. Hori da. Eta orain oporretan, bueno, orain duela gutxi oporretan egon zarela, zuek oporretan eta viajeetan eta zezarete, amain ematekoak edo dena planifikatuta eta ja planetik ateratzen bagara ja zerretzekoak eta nolakoak zarete zuek. Edo heldu lekura eta, bueno, orain hau, eta gero ikusiko dugu. Norakoak zarete zuek? Ni egiz esan lagunekin juten azenin, nahiko amain emotekuna, ze normalin gu jute garenin danok ezautzega ondo, eta dano dakigu ze estilotako planak ingo guzen, más o menos bakigu noskongo garen hotela zein gogunza ondo ezautzega, orduan hor, igual ez ezagunekin bai ongo nitzake kuadrikula utxua, baina betiko lagunekin, ez da pentsetan. Ni guain arte, betitzan naiz, Amabitikan, ama Laura, hoteluntan. Amalautik honea, hemen. Eta, gustatzait, bai. Bai, hotelan bai. Oain arte, bai. Nuloin bai, bintzet. Azkenen gontan, jungean aste beteko hotel hartuta, eta gero beste amarrak, pues, horrela martxa. Jungo gera. Eta pixka banakan, como, ez da, gauko Tanzanian ezakagula ezer, bea, gero, ondo, esan. Bai, osa, funtzionatu dit. Hombre, egia da planaren arabera, zu baldin bazoaz hiri batera eta bisitatu nahi badituzu hainbat leku non sarrera behar den eta, bueno, pues aldez aurretik hartu behar dituzu. Bai. Baina, niri, osea, a ber, oporrak eta oporrak daude, Bai, oporrak eta oporrak da. Eta nik ulertzen dut zuk urte osoa badaramazu lanean loko edo loka bat bezala, oporretan nahi izatea deskantu bat eta alarmarik ez jartzea eta bar.
Baina, niri gustatzen zait. Oera joan aurretik, ja urrengo goizeko plana izatea. Bai, Osea, hori bai. ez da- Hori bai, más o menoseko bat, bai. altxatuko naiz, edo Hori da. berdutan, ze deskantzatu behar dut, eta ikusiko dugu ez, osea, etorri gara oporretan, Bai. ez gara amabiak bai. arte lotan egongo. Ez hori ez. Bai. Hori Ba, ez. Honekin pixat oporrekin lotuta eta pixat kontrolpean oikitzea dana eta sakordau zeitan negota. Ez dakit amak utziko iten konta. Osea, bueno, igual ez. Gero bezala pitido. Edo moztu ingau, edo Gainona. Bai, aiko Osea, ni pixkat naiz oso urduria naiz berez. Bai. Eta, ba, hori dana esan deten, oain arte oporra dana kuadrikula auta, ez dakit zer. Eta nera ama da, ni biderra marru. Wow, Orduan, bai. klaro, nik uste heredatu detela hori. Mhm. Eta nera nahi zegoen Erasmusen Italian. Eta nera gurasoa junbertzean bera bisitatzea. Eta nik eraman itun aireportura loiura. Vale. Igande bat zan edo. Eta hangonden ja txekina egiten kasetan. Eta esaten dio, nera mai, bai, deneia, no seke, ematen dio deneia, eta kadukota zekan. Buah, nire ama. ziputada. Osea, claro, dana dakala beti, osea, Claro. dena ordenean, eta zekan. Aurreratuta dena, egoera, edo egoera? Eta kare, gandia zan, orduan ezin genuen ez da errenovatu... Aireportuan. Osea, ezin zanin ezer. Wow. Eta orduan, bueno, pues urrengo egunean, hartu genuen zita Gasteizen, goizeko 8:00, gero hartu genuen buelua 11:00 Bilbon, orduan inbiar genuen atostia Buah, txaban. Gasteiztikan deneia renovatu, eta Bilbora berriro hartzea abioia. Ba, geunden Gasteizen, ja, kolaina lehenguak, edifizio hortan ezakitze nola ditzen, hor. Eta, tipo, militar bat bere... Mitik, bai. Mitiko. Bai. Eta nama, perdón, es que tenemos prisa, es que nea malasai, porque es que bandik azute ireki, tipo, nea ma txiki-txikia gaina, tipo, arrela metraletakin, eta nea malasai, zai, sartuko geha, demora mateigu ingo dugu, eta jazta, demora justako, baina jazta, lehengoa gaude, eta, bale, sartu ginen gauden zai, eta jazta, gure... Bai, zuen txandi. txandazan, jarri ginean, maian, eta santzion bertakoak. Dena izarra, eta ateratzen da, eta argazkia, No jodas. Ez. eskau ateratzen dugu argazkia, bi edo hiru, bi atazitun. Hau? Eta maten dio, eta Andreak, esta foto no es actual. Buah. Eta nera ama, sí. Eta Andreak, no. Erakuste berriola, ikuste eta argazkia behitzio eta mai. Tu ama. Igual, argazkian zazkan 22 urte, en sepia zeon ja argazkia. Osea, kolorentakoa zeon argazkia. Ni. Osea, nola karri zu argazkerita? Eskerakan bestek? Eta nire ama. Sí, sí, la verdad es que no es actual. Eta, emantzen hain beste, pero es que tengo que ver a mi hijo, no sé qué, eta utzizion juten, ateatzen beste, gu Gasteiztik korrika, fotomatoi batea, atea argazkia, bueltatu. Eta, azkenean, atera genuen. Eta elusi. Osa, heldu ginean. Ai, ama. Uste da argazkia mendia, gero, Uste da argazkia gatela mendu. Baukezu zira argazkixe, sepiako. Ostras, ze ona. Oso ona, Ai, ama. Oso ona. Eta, karo, pues, hori, oza, beti kontrolpean okitzea, lakotan amain eman ezin dezu. Ez, olakutan ez. Bai. Gauza batzutan bai, baina beste batzutan dana ezin da. Orain hasi behar dira argazkiak bertan ateratzen, ez? Ba, hobeto. Bai? Ba, hobeto, ze bestelan, eske, niri behin pasa baten be, bai. Helduta argazkixe junen Ja. bier, gero barriro koli, ez dakit zer. Baina argazki dendakoak kejatzen ari dira, porque haien irabazietako parte handi bat da deneiko argazkiei esker. Karo. Ja. Hortaz, hori claro, geratzen badira, Ai, bazakete eukikoeten, asko sona da, merezi du pila bat. Baina... Esta Bueno, foto no es gero actual. erakutziko ez. Gero erakutziko ez. vale, Bua, oso ona. Gaina, bera, defenditzen alegin duzan, Sí. Ikusi nun da. Vale, lotxagabe. listo. Vale, bueno, ba, amaitxu dau, be. Amaitxu dako hau parti hau. Bai.
Ez, entzularen galdera. sin Ah, más. bale. Orduan, amaitxuko eta entzularen. Entzulearen galdera. Bale, aste honetan entzularen galdera bialduzku, Álvaro Gaztearenak, guazen entzuta galderik. Ironikak, zer moduz. Hau da nire galdera, zein da zure mugikorrean daukazun kontakturik famatuena eta nola lortu zenuten? Eskerrik asko, Álvaro, Alvarito, Alvaritito, mi esker. Alvaraizen. Zein da zure kontaktu famatuena, edo? Ez dakit, igual buelta emango diot, honei. Vale. Osea, Vale. esan aurret, osea, a ver, Osea, ez daukazu kontaktuela famatu. osea, bai badazka, baina... Baina, sin más. Sin Sin más. más. Osea, Vale, o sea, ez daukezule de repente, ez dakit, Osea, ziurrenik, Belen Esteban. ona etorri dira. bai, hori da. Osea, ez da... Baino, dakat gauza bat, flipatzen gozuena. Bai. Eta, a ver, bakazu Telegram? Nik Bai. Zuek. Aldezue jarri, favorez. Bai. A ber. Flipango Telegram, bai. Bale, ba, Vale. Telegramen da chat bat, ola robot bat duzela dana. Eta, imagina baitzu, zuk esate jozu zure aman telefonua, osea, esate jozu zure aman telefonua, eta nik badakit, osea, zure amana, esan edozein telefono, eta nik esango izut zeinena dan. Osea, zuk telefonoa sartu eta ematen dizkizu telefono horren izena Hori da, bizenak. hori da. Osea, Telegramek ata dau modu bat, telefono zenbakixe sartute, izen eta abizen desbeleto itxunea. Bai, a ber, hackerren batek lapurtuzun Hau datu, oso fuertea. datu baseren bat, eta salduzion norbaiti, eta... Osea, nik... Honaz ja, bai gauezela, kontrolpin, Bai, bai, bai. benetan, Bai, bai, bai. Proba egingo dugu. Bai, guazen probeta. Vale, A ber, hemen deuketa hau, Telegram... osea, esan Vale. adibidez ez... Nire telefono zenbakia adibidez? Vale, adibidez. Hala! Mira nola gertzezean, Aitziber bekadun dida. Osea, badatuak lapurtu zizkienak, zakan ETB? zure kontaktua gordeta Aitziber bekadun dida. Zer? Broma izango da. Jarma. Esan beste... Osea, orduan Ba, niri sartu niria, itxoin ber? lapurtu zizkion gazteako baten bati. Ba, bai. Edo ETB. Edo, bai. Zemat izen aldo guz proba hau? Hiru. Hiru, Baina nik bai. ero Vale. ere badauka telegrama beste. Vale. Vale, ber, sartu niria berslan Zure agertzen. telefonoa? Malen altuna. Vale. Gal nire lapurtu jate, horrekola da izut gordeta. Vale. Nera ez besten batez. Vale, ez ezagun batena. A ber, pasako izango izut. Lagun batena okurri date. Bihotz Ibarzabal. Bai, qué fuerte. Es sí o sí esto. Es que sí o sí, o sea, Es que es tan fuerte, ay. bai, venga. Nirea. Ah, vale. Oiane GSS. Zer, oian. Oianek dio, nire lehenengo lana, eta beitu egin duela lan, oianek. GSS zera. Enpresa. Vale. Ba, galderan jantzun da, listo. Erantzute, ya está, o sea... Berez, Ai, ama. O sea, hau igual naixan eban jakitxi. A ber, bilurre motosten irionek, Bintxantzate, ja pasetan gabizela. Bueno, jakitea behintzat, hau jakitea ondo da, oza, konstantizateko, oza, privat, oza, ez dakagula Baina. uste degun bezain besteko proiatutasuna, oza, Ja, bai. oza, Ez daukeu. egia da aldrebez dala, oza, dutela jarri nik nire izena eta gertzen dela zenbakia. Hombre, ez que hori ja izango Baina berez litzake. aldute egin hori. Claro, aldutela egin. buelta eman. Buelta osea, eman da, ya está. Listo. Hombre, hori Claro. gizartian eskutan itxezkero, hau ja izango litzake soramena. Baina nik Gizartean uste, eskutan dago. Baina dinot, esartu eskero, imaginau, Josuna kristaina ja. numeru, hori ja hori izango ja litzake. nik uste delitua Bai, dela. bai, hombre, bai. claro, Eta baietz. hau rozando, Ja, bai, ez? Ez dakit oso legala dan. Ja. Bueno, Ulertzen dut, ja. Telegramen daukezue, guk errealidadi esatogu, baina... Delitua gare gehiago elikatu zuek ere, bai? Guk egin dugun bezala. Ez, bueno, elikatu ez, igual hone balixo badau kontziente izeteko mobin, ordenadorin, eta olako gaiudan, eta nire azto guntana, igual ja guri buruzko eserreztala izen bider. Nire aurrekoan Wikipedia egin zidaten. Diot, ez duela esan, por cierto. Bueno, baina horrek ez teuke zuri buruzko datu... Ja, datu profesionala. Datu profesionala di, esan nahi dut hor, ez da inungo datu profesionalak ados. nire izto ez da ardure, baina... Ni Wikipedia nago argazki baten. Eske justo harrapauzian, Wikipedia editatzen duan emakumea zaitela bain tortzen izena. Ez dakit nor den. Harrapatu zian kalian, eta esan zian, bakazu argazkia Wikipedian.
Eta ni, bat hola sosin maz, taldeana, no seketa. Jarri hor. Atera zizun Jarri nintzaz? broma izango da. Hori dakat. Broma izango Irutu da. zait? Wikipedia Kristonona. Ez autozu. Bai, zera. Ze kurioso. Baina tipa Kristononak. da, itetan da bena Wikipedia. Euskal Herrian dago, emakume bat, itatzen ditula... Baina wikilari elkarte bat dago. Hori da, horkoa. Eta hori horkoek da. pues, sortzen dituzte. Irutzait oso argazki ona. Oso originala. Bai. Oso ona. Ai, ama. Wow. Bueno, onazkariz, Sin más, ya. zaraten gau ya. Ya que te Atala. matezun. Bai, bai. Eta, bueno, Josune, eskerrik asko etortea. Zuei, Gustora goza. Sondo pasat. Bai. Beti Laster super ondo bat. pastau zua, Bai, zai. bai. Hirugarren ez gonbidatzen bazaitugu, ja Bai, ez da mesedez. gonbidatpena da ja kolaborazioa, eta Hor ja, hor nomina. Ez, hor ja, nola iteute resistencian dala tazak eta hola, personalizauak. Ja, invitado de oro, eta hola, invitado de ja, oro. hirugarrenean, ja. Datorren urtin etorriko za, eta Claro. izango za de oro. Hombre. Vale, hori da. Bai, listo. Vale. Ba, ingo dugu hori Ingo igual, zeuzo Bai. zer, bai. Bueno, ba, eskerrik asko, berriro ere, bueno, batera esan dugu. Ja, Vale, ja, jo, listo. ya está, o sea, tu melodi Oparia literal. falta da. Ai, mira, Baina eta hasi da. Bai, Zerona, eskerrik asko. Zure kafes netxu hartzeko. Hoi da. Vale. Polita. hori da. Ba, bueno, entzuli eskerrik asko, jarraitzu Josune, jarraitzu benetan zabiz, iruzkindu gure YouTubeen, Like eman, mesedez. likeak behar ditugu, datorren urtean denboraldi berri bat nahi baduzue. Hori da, ipini like, emon komentau nahi zuen dana, jarraitzu TikToken, jarraitzu sare sozial danetan, ikusi, Pelos, chica. ikusi, ja te digo. Waun be ikusi, eh? Wow. Wow, plataforma, hortxe daukazue. Eta Podimon bebaga, hor be ikusi. Podimon. Aurrekoan enteratu zen baler eta flipatzen da orain. Bai, bueno, sin más, Podimon bebaga, eta YouTubeen, eta Spotin, eta baina wow. Baina etxekoa kontsumitu, guau. Wow, etxeku beti, kilometro zero. Ala, eta listo. Ala, Adiós. aio.